azken bolan geroz eta gehiago hasi dela zein hizkuntzaren inguruan, gehien bat eskoletan presentzia handitu egin dela, ez? Izango nuke zerbitzuetan ere, baina oraindik erronka potente bat dela, ez bakarrik zein hizkuntza bera ikastea, baizik eta gaur komunitatearekiko sentsibilizazio eta ardura bat hartzea ere bai, ez? Eta geroz eta gehiago erabiltzen da zein hizkuntza tresna pedagogiko bezala, eta nahiz eta oraindik geratzen den, ez? Pixkat normalizaziorako bidea, egia da geroz eta presentzia gehiago hartzen ari dela gehien bat tresna pedagogiko gisa. Eta, igual bestelako alor batzuetan, ez, oraindik, pausu asko geratzen dira emateke, baina, pixkanaka egia da, interesa handitu egin dela, eta, suposatzen dute ardura, daukagun ardura, ez, entzule bezala horrekiko, eta barrera komunikatibo hiek lausotzearekiko, eta noizbait desegitearekiko, ere, pixkanaka ere ardura gehiago dagoela jendarte mailan. Nik uste dut baietz, eta ez bakarrik zeinu hizkuntza bezala, ez, baizik eta ulertzea azkenean hizkuntza batek ere adierazten duela, ez, kultura bat edo mundua ikusteko eta munduan egoteko era bat. Eta bai iruditze zait gor komunitateak entzulei ekarri aldigun gauzarik oparoena, edo ekarri aldigun gauzarik nolabait pixkat interesgarriena egu gure buruaz hausnartzeko, eta dugune egitura eta harremantzeko eta komunikatzeko bideen inguruan hausnartzeko badela, ez? Ez bakarrik hizkuntza berri bat guztiz desberdina dena, ez? Edo bestelako oinarri batzu dituena, oinarri bisual batzuetan edo ikusezko batzuetan oinarritzen dena, baizik eta horrek ere mundua interpretatzeko eta ulertzeko ekartzen dizkigun bideak. Ez dago euskarazko zeinu hizkuntzarik, Estatu Espainiarrean dago Espainia zeinu hizkuntza eta Kataluniakoa, Kataluniak badauka berea, nahiz eta zenbait zeinu ere hizkuntzara, euskerara moldatzen diren, ez? Azkenean bada hizkuntza bat tokian tokiko realitatera moldatzen dena, eta zentzu horretan ere euskeraz baditugu, ez? Zenbait zeinu, euskaraz direnak. Bai, ikastaro honetan zeinu hizkuntza bera ikasi baino gehien bat bilatzen dena da alde batetik gor komunitatea ezagutzea, sentsibilizatzea eta horrekiko ardura bat hartzea, ulertzea badela kultura propio bat, ez? Osea, gorreria patologizatzetik haratago edo beste ikuspuntu bat eskaintzen duena, badela komunitatearen, sarearen eta identitatearen indarra, beharra eta hor kokatzea, ez? Kodigo eta kultura propio eta ezberdinetan, hausnarketa honek ere beste zenbait kultura eta egoera ulertzeko tresna bat izan daitekena, eta gehien bat hori da, gehien bada ulertzea ere gorrak badirela gure jendartearen parte, kultura eta hizkuntza propioa daukatenak, minimoak ere eskuratzea komunikatu ahal izateko, bai zeinu hizkuntza bidez, baina baita ere errespetuzko tratu bat, ez? Errespetuzko tratu bat eskainiz eta gorrentzako ere erosogoa ez egiteko edo barrera horiek nolabait desegiteko bide horretan, eta baita ere asko lotuta hezkuntzarekin eta esku hartzearekin, ez? Eta nola egin eman balioa ere zein hizkuntzari tresna pedagogiko bezala, ez bakarrik gor komunitatearen hizkuntza natural gisa, baizik eta baita ere, zure bizitzako momenturen batean ere ikaskuntza zailtasun batzu baldin bauzkazu, edo komunikazioa errefortzu gisa besterik gabe, eta ulertuta ere guztientzako dela aberasgarria, ez? Zein hizkuntza jakitea guztientzako dela aberasgarria eta tresna bezala. Orduan, bai ikastaro honek gehien bat bilatzen duena da irisgarritasun komunikatiboa zer den kokatzea, gor komunitatea ere ulertzea eta hortik beste komunitate batzuekiko sentsibilizazio eta ardurak lantzea, eta, tresna pedagogiko gisa ere egin daitezkeen esku hartzeak, proposamen didaktiko eta pedagogikoak aztertzea. Bai, badauka fokoa jarrita aniztasunean, ulertzea ere bakoitzak mundua ikusteko eta egoteko dauzkan moduak, horren baitan gor komunitatearen beharrak, ezaugarriak eta errealitateak kokatzea, baina beti ere komunikazio aniztasun baten ikuspuntutik, ez? Eta irisgarritasuna eta inklusioa ere ulertua parametro horietan, ez? Ze puntutara arte garen gu baztertzaileak entzule izateagatik eta saiatzea
egiten ditugun hausnarketa horiek ere bestelako errealitate batzuei aplikatzen, ez beti ere hegemonia hori kuestionatuz eta hortikan abiatzen da ikastaroa. Eta ni neu ere, entzule bezala zein hizkuntzako ikastaro bat ematen, hori da nire abia puntua. Nik uste dut gai honek interes handia ekartzen duela, zeinu hizkuntza berak ez, baino batzuetan atzean dagoen transfondo guztia ez, edo benetan hizkuntza honek dauzkan ezaugarriak eta bere komunitatea beraren inguruko ezagutza gutxi dagoela. Orduan uste dut biak direla garrantzitsuak, ez? Hizkuntza bat ikasten dugunean, hizkuntza bera ikastea zaratago, kultura kodigo eta errealitate zen bizipen horiek ere ekartzea eta kokatzea. Askotan ikuste dut entzulek ere erabiltzen dugu soporte estetiko bat gisa zeinu hizkuntza, ez? Egiten ditugun proposamenak inklusiboagoak izan daitezen, edo simplemente alderdi estetiko batetik iruditzen zaigulako polita geratzen dela, ez? Eta benetan gure helburua ez da gor komunitateari jartzen dizkiogun barrerak deusestatzea edo hien inguruan hausnartzea, ez? Baizik eta plano inklusibo estetiko batera mugatzen dela gure jarduna, ez? Eta inkluso askotan horren bidez ere etekin ekonomikoa ateratzea bilatzen dugu. Orduan, uste dut horren inguruan ere hausnartzea beharrezkoa dela eta askotan nahia ez edo desira kokatzen dela zein hizkuntza eta zeinuak ikastean, eta uste dut oinarria beste bat izan behar dela hizkuntza hori ikasteko gogoa edo grina egon behar dela kokatua benetan hausnarketa sakon baten gainean. Orduan, hori transmititzen saiatzen naiz ikastaroaren bidez, eta, nahiz uste dut interesgarria izango litzakela gor komunitatearen parte den norbait egotea ikastaroa bera ematen eta esperientzia horiek ekartzen, uste dut aurtengo apostu ere izan dela eta beste urte batzuei begira hori reformulatzeko aukera egongo litzakela, eta horixe. Alde batetik iruditzen zaidala badela gaur egungo errealitate eta beharrei erantzuten dien, ez? Edo, bentsat, pixkat egun latente dauden konfliktoak edo tensioak jendarte eta hezkuntza mailan ekartzen dituela eta hortikan lan egiten duen erakunde bat, nik uste dut beti dela interesgarria eta horrekin lan egitea beharrezkoa dela. Eta, polita dela ere sortzen biren elkarguneak, adibidez ikastaroan badaude hezkuntza ikasleak, erizaintzakoak, gero ja irakasleak direnak, orduan ahots desberdinen artean ere eztabaida horiek sortzea, ikuspuntu desberdinak eta bakoitza leku batetik, ibilbide batetik etortzea eta UEU bezalako, ulertu bat tresna gisa ere guzti guztiak elkartzeko eta espazio hauek sortzea ere nolabait profesionalen arteko, disiplina arteko ikastaroak egiten, ez bakarrik hizlariak edo tailerra ematen duenak ekartzen duen proposamenagatik, baizik eta elkargunea berak ahalbidetzen duela hori. Orduan, nik hori bi gauza horiek azpimarratuko nituzke.